Eldior, programazioa beti bezala zaindu nahi izan dugu eta sail ofizialean gainera badaude kriston filmak, baina horretaz gain aurten daukagu Fan and Terror erakusketa gure txokoan, Meeting Pointen, orduan pasatu zaitezte ikustera. Jajam sesionsetan saiatzen gara euskaraz diren ekintzak jartzen. Alde batetik daukagu Ane Lindane aurten, eta gero batez ere hor daukagun zera da ostegunean, Lombo Aretoan 9:30 inguru hor edukiko dugu Bateloiar. Bateloiar guk asmatutako gauza bat da, eta hor dauzkagu zenbait film labur, horiek ematen diete gaia 3 bertsolariei, eta euren artean bertsoa botatzen dituzte gai horren inguruan, zirikatuz eta humore handiz hor daude jolasean, ezta? Zertarako hau guztia. Beti pentsatu izan dugu herrian behar genuela zeo zer egin herrirako eta eskualdeko jendearentzako. Hasieratik gure apostua izan da gazteei zuzentzen eta hori dela eta nik uste dut Herrigorriak daukala beste herri batzuk baino inguruetako, baino sortzaile gehiago zentzu horretan, zeren txikitatik etorri dira jaialdira eta egon dira jaialdia zer zen ikusten eta hor grina bat sortzen da. Horregatik sortu genuen no solo paja, hor jolas bat eginez, ez bakarrik pajeroak eta ez bakarrik lan txarrak edo, baizik eta lan onak, zeren azken finean dauzkagu profesional pillo herrian, ekoizpen lanetan ibili direnak edo zuzendari lanetan dabiltzatenak. Hori da garrantzitsua, herriko eta eskualdeko zuzendariak, egileak, aktoreak hori ikustea, zen nolako lanak egiten dituzten, berdin digu humorezkoa den, berdin digu film laburra den, baina ikustea zeo zertan dabiltzatela eta lanean dabiltzatela. Eta gero, nabarmenduko nituzke, gure omenduak edo, alde batetik sari berri bat asmatu dugu, gutariko bat, saria, eta gutariko bi izango dira, Itziber Garmendia eta Jon Plazaola. Eizte ekitalian izango dugu Segun de la Rosa, omendua. Bukatzeko, kontziliakzioa. Aurten arratsaldero pasatu zaitezkete umeekin gure txokoatik eta hor egongo dira tailerrak umeentzako gurasoak filmak ikusten dituzten bitartean.